Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 14 osteguna da eta elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan hemen platoan mendizalea den Ibai Iturria Garmendiarekin egongo gara hizketan. Ibaiek duela hilabete batzuk bere lana utzi zuen eta mendi gidari gisa lan egiten hasi zen. Eta bere ogibide berri hau azaltzera dator, baita pixkat mundua nolakoa den. Baina, elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1904ean, Parisen Bastillako plaza gudu zelai bihurtu zuen Apatxe taldeen eta poliziaren artean. Bi Apatxe talde aririoen arteko borrokarekin hasi zen, labana eta errebolbeekin. 3 hildako eta 7 zauritu izan ziren, baina borrokak areagotu eta inguruko kaleetara zabaldu baizik ez zuen egin. Gertaeren berri izan zutenean, 8 polizia agente gerturatu ziren borroka eten asmoz, baina Apatxe taldeek bat egin eta poliziaren aurka hasi ziren. Apatxe talde gehiagotako kideak batu ziren eta 6 poliziak ospitalean amaitu zuten bala zauriekin. Errefortzuak iristear zirela Apatxeek ihes egin zuten. Urte batzuk beranduago, 1954ko abuztuaren 14ean, Irma Bandera partisanoa hil zuten frankista italiarrek. 7 egun lehenago atxilotu zuten beste 2 partisanorekin batera. Bere familia bila zeukan bitartean gogor torturatu zuten, itsu uzteraino. Hala ere ez zien faxistei informaziorik eman eta hauek tiroz hil zuten. Kalkulatzen da 300.000 bat pertsonak hartu zutela parte Italian fasismoaren aurkako erresistentzian. Egun berean, baina 1988ko abuztuaren 14ean, Sutagar taldeak bere lehen kontzertua eman zuen Ondarroako gaztetxean. 1987an Eibarren sortutako taldeak heavy metala euskarara ekarri zuen, arrakasta handiz egin ere. Lehen kontzertu hartatik kritika politiko eta sozial zorrotzez jositako hitzak heavy eta thrash metal estiloan jorratu dituen euskal talde handienetakoa bilakatu zen. Lehen kontzertu hartan hauek izan ziren taldekideak: Aitor Gorosabel, Xabi Bastida, Asier Osoro eta Borja Arrillaga. Eta bukatzeko 1982ko abuztuaren 14ean, Donostian istilu larriak izan ziren agintarien La Salve desfilearen ostean. Lehergailu batek eztanda egin zuen Garibai kaleko izozki dendaren aurrean. Hasieran barne sailak zabaldu zuen lehergailuak barnean metraila zeukala, baina egun batzuen barruan bertsio hori gezurtatu behar izan zuen. Zaurituak artatu zituen gurutze gorriaren arabera, hartxintxarrak eta area baitziren. Desfilearen ondoren ertzaintzaren eta manifestarien arteko istiluak izan ziren ordu luzez. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Prezioak 2,7 igo dira uztailean, argindarraren eta gasolinaren garestitzeagatik. Elektrizitateak gora egin du apirileko itzalaldiaren ondoren, ziklo konbinatuak gehiago erabili direlako eta berriztagarriak gutxiago. Elikagaien hazkundea moteldu egiten da, baina goranzko joera ez da eteten. Argazki nagusian nekazari bat murrizketak kentzeaz baliatu zen mutiloan uzta biltzeko, atzo arratsaldean. Argazkiari dagozkion 2 titularretan, batean, Nafarroko uzta biltzeko baimena ematen du, baina ez enpakatzeko. Bestean, suak 14 sute aktibo eragin ditu penintsulan. Erdiko berrietan, alde batetik Solea Moretere abeslariaren hitzak ditugu. Gizarteari eta industriari baino kasu handiagoa egiten diot nire intuizioari. Honen ondoan dauden 2 berrietan, horiz nabarmenduta,
Ezkerrekoan jaia Nafarroan zabalduko da gaur, Burlata eta Tafaia suziria botatzen duten udalerrien artean. Eskuinekoan Tekla Masoko munduko errugbi txapelketarako deitua. Ezkeraldean dauden biberrietan alde batetik Trumpek gerra gelditzeko eskatu dio Putini, ostiraleko goi-bileraren ostean. Beste alde batetik IBEX 35ek 15.000 puntuko muga gaindituko du lehen aldiz 2007 urtetik. Eskuineko aldean berriz batean 11 tularemia infekzio antzeman dira aurten Nafarroan. Besteak 11ek 1.607 langile ditu foru erkidegoan. Diario Navarra egunkarian honela dio lerroburu nagusiak. Gasolinaren eta dieselaren prezioak egonkor mantendu dira udako azken txanpan. Depositoa betetzea duela urtebete baino 7 euro merkeagoa da. Irudi nagusian, Friedrich Merz Alemaniako kantzilerrak Volodymyr Zelensky hartuko du Trumpekin eta Europako beste buruzagi batzuekin bilera telematikoa egin aurretik. Honen titularrean, Europak Zelensky babestu du. Putinekin izandako elkarrizketan Ukraina kontuan hartzeko eskatu diote Trumpi. Eskuinaldeko zutabean dauden 4 lerroburuetan, batetik 25 atxilotu uda honetan suteak eragiteagatik. Bestetik, maximoak 35 eta 40 gradu artean mantenduko dira gutxienez astelehenera arte. Jarraian, Santos Terdanen arrebak ez dio uko egiten zinegotzi aktari. Bukatzeko ikasleen egoitzak udako ostatuak bilakatu dira. Goiko aldera bagoaz, alde batetik txupinazoek jaia goratuko dute gaur Nafarroan. Beste alde batetik ekaitzak perseirak estaltzen ditu. Azkenik, osasunak dituen diru-sarrerak ikusgai. Gara egunkarian, titularrean, Maliko errefuxiatuak asiloaren zai daude kalean, orain Gasteizen. Babes eskaerak izapidatzeko hitzordurik ez dagoenez, Malizko dozenaka errefuxiatu Gasteizko kalean lo egiten ari dira, Donostian bizi izandakoaren antzeko egoeran. Argazki nagusian, emakume bat eta neska bat janari eske etxi-etxian jende pilaren artean. Honen titularrean, Israelgo armada gosearen hilaren aurka hiltzera tiro eginen duela berretsi du Gazan MSF erakundeak. Erdiko berrian gogorako zuzendariaren adierazpen onartezinak ditugu. Txikik eta otaegik diktaduraren tresna berak erabili zituzten. Ezkerreko aldean batetik Goizeder tabernaren erreportaia dugu. Atungorria inork partekatu nahi ez duen altxorra. Bestetik Mikel Urkiza konpositorearen hitzak ditugu. Euskalduna izatea zorte handia da, eta ez zaio euskaldun izateari uzten beste herrialde batera aldatzean. Berria egunkarian berriz titularrean Aitor Zabalgogezkoaren hitzak ditugu. Egun batean 30 hildako iritsi ziren eta 300 zauritu inguru guztiak aldi berean. Mugarik gabeko medikuak elkarteko larrialdietako koordinatzailea da Aitor Zabalgogezkoa. 2 hilabete igaro ditu Gazan, jendeak dagoeneko ez dauka nora joan. Irudi handian, Berdini dantza taldearen entsegoa Donostian. Honen lerroburuan ametsa dantza egina, Berdini dantza taldeak emanaldi bat egingo du bihar Donostiako plaza berrian. Daunen sindromea duten dantzariei oholtzaz gozatzeko aukera ematea da taldearen helburuetako bat. Goiko aldeko berrian, ur murrizketak agindu dituzte iparraldean eta Bizkaian idortea dela eta. Ezkerreko zutabean dauden albisteetan, batetik politikari ohiak udako seriaren 3. atala dago, gaur egokitu den politikaria Iñaki Iriarte da. Bestetik, Gogora Institutuko zuzendariaren ustez, ez txiki ez otaegi ezin dira antifrankisten zaku berean sartu. Jarraian beste 2 udako serie ditugu. Gure garaian izenekoaren 2. atala eta artea sortzen den lekuak seriaren 3. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian Lab sindikatuko Jargi Anguloren hitzetan, Bilabesen egoera ahalik eta lasterren bideratzea da gure nahia. Elkarretaratzea eginen dute Bilabesetako langileek Iruñean. Lan gatazka ez da konpondu eta horixe gogorarazteko egiten dute protesta.
San Ferminetan egindako greba mugagabearen ostean beste modu bateko mobilizazioak egiten aritu dira euren egoera ikustarazten segitzeko. Irailean dute jarria osoa. Orain, erabiltzaileak ahalik eta gutxien kaltetzea bada ere, gure asmoa oporraldian baino eragin handiagoa izaten duten lanuzteek ikasturteko egunetan, adierazi du LAB sindikatuko ordezkari Ilardi Angulok. Eskuineko berrietan, goikoan, Claudia Rodríguez kantariaren udako zerrenda musikala. Claudia Rodríguez goxuan salsa taldeko abeslaria izan dute Euskal Herria Irratiko musikaren artean. Udako kantuen zerrenda osatu dute. Batetik 80garren hamarkadako musika dantzagarria eta erritmo parkineragoak aditu ditu, eta bestetik Iberiar Penintsulako Kamela talde historiko eta El Último de la Fila taldeko Manolo García eta Luz Casal. Behekoan, Oinak Odeietako Maitena Muruzabalen hitzetan, herri txikietako espazio berezietara daramagu kultura. 17 konpainia esteniko eta 16 herri, Oinak Odeietan zikloak antzerkiaz, zirkuaz, dantzaz eta magiaz disfrutatzeko aukera eskaintzen du, dohain eta kalean. Bihar jaieguna denez, gaurko, biharko eta larunbateko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, osteguna, giroa eguzkitsuagoa izango da eta temperatura igo egingo da. Goizean goiz lainoa sortuko da eta Kantauri isurialdean behe-hodeiak agertuko dira, baina goizean hodeitza saretuz joango da eta eguerditik aurrera eguzkitsu geratuko da. Gauean berriro behe-hodeiak ager daitezke kostaldean. Hegoaldean goizetik eguzkia izango da protagonista. Maximoek gora egingo dute, batez ere barnealdean, eta beroa egingo du. Ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean Kantauri isurialdean ipar-ekialdeko haizea gailenduko da, hegoaldean hego-ekialdekoa. Ostiralean berriro bero zakarra egingo du, eta eguraldia errea izango da. Hego-ekialdeko haizea nagusituko da eta haizearen bultzadarekin goizetik temperatura oso altua izango da. Barnealdean balio altuenak 37-40 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira. Kostaldean 35 graduak erraz gaindituko dira. Eguzkitsu egongo da, hala ere arratsaldean egunean pilatutako beroaren ondorioz, bero-hodeiak gara daitezke eta ekaitzen batek jo dezakenik ez da baztertzen. Larun batean beroak jarraipena izango du, baina ipar partean maximoek behera egin dezakete. Temperaturaren jaitsiera kostaldean nabarmena izan daiteke, Kantauri isurialde barnealdean ez da hainbeste nabarituko. Mediterraneo isurialdean beroa zakarra izango da berriro eta Ebro ibarrean maximoak 40 gradu ingurukoak izango dira. Eguna eguzkitsua izango da, erdi mailako hodei eta goi hodeiekin. Arratsaldean bero hodeiak ager daitezke eta ekaitzen batek jo dezake. Arratsaldean ipar osagaiko haizea nagusituko da. Kaixo, hasieran aipatu dugun bezala, orain Ibai Iturria Garmendiarekin gaude, alpinista dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon ongi. Mila esker gurera etortzeagatik. Eta, nola definituko zenuke zure burua? Zuk erranduzu alpinista, ez? Hori egia dan, solastuko dugu horreri buruz. Nire burua, betitik gustatu izan zan kirola, horrun erratan aldut kirolaria izan naizela, egia da lehenago igual gehiago orain baino, gaur egun bertzelentasunak badaude, eta bertzelaz, idekia lagunak egiteko prest dagoen pertsona bat, eta gutxi gehiago errateko. Eta noiz hasi zinen alpinista moduan lehenengo urratsak ematen edo... Errandu zuten bezala, alpinista hitza nire ustez niregan ez zait gustatzen definitzea alpinista bezala, zeren ez zait iruditzen alpinista naizenez, alpinista da zerbait ere maila handigoko mendizaletasun bat. Ni definitiko nintzen mendia gustatzen zaion pertsona bat, eta noiz hasi nintzen 2000, data bat jartzeko, 2012an izan nuen
bidai baten ondorioz, hortikan hasi nintzen pixkoat mendi munduan sartzen. Orduan, Oiartzungo enpresa batean egiten nuen lana, ez duela deus ikustekorik mendiarekin, eta hor ezagutu nuen nik bizkaitar alpinista bat, Alex Txikon, eta berekin izan nuen aukera Himalaiara joateko, trekin bat egin genuen, beraiek ja gelditzen ziren beraien gauzak egiteko, eta gu joan ginen, ni joan nintzen lanaren harira, bere patrozinatzaietako bat ginelako, joan nintzen Himalaiara beraiekin, beresteko kanpaleku nagusira, eta erratan aldut nik uste dut hor hasi zitzaidala mendizaletasuna edo hori gogo hori mendi egiteko. Orduan nik euskal dantzak, futbola betiko gauzak eta mendia berez ez nuen deus egiten. Eta momentu batean, ez dakit, nire bizitzak eman zuen klip bat edo aldaketatxo bat, eta hor erabaki nuen ikasten ari nintzen, eta arratsaletan, neukan arratsalde guztia dena okupatuta. Bai dantzak, futbola, entrenatzaile bezala, eta hietu zen momentu batera, erabaki nuela edo saturatu nintzela. Eta orduan erabaki nuen guztiz dena uztea, eta lasai ibiltzea, eta momentu horretan hasi nintzen mendi lasterketakin mendian hasi baino lehenago. Hau da, crossak egiten, mendi lasterketatan, eta pixkot horren harina hasi nintzen mendiarekin lotura izaten. Bai. Eta zer da mendia gehien gustatzen zaizuna? Gaur egun disfrutatzea. Erran nahi dut, gaur egun deskonektatzea egunerokotasun horretik, egia da gaur egun gero solastuko dugu eta sakonduko dugu gehiago, baina gaur egun ere ogibidea da, mendia. Baina orduan ez, orduan etzen ere ogibidea, orduan denbora pasa bat, eta baino bai, gaur egun eretzako da disfrutatzeko eta deskonektatzeko eta ez dakit, lagunakin edo familiakin egoteko momentu bat edo modu bat. Eta azaldu ezakizu zure ogibidea nola den, nolakoa da zure egun arrun bat? Bai, egia da gaur egun erranduten bezala nire ogibide bihurtu da, baina orain dela 5 hilabete arte etzen horrela. Nik bertzen lan batean lan egiten nuen, eta mendia izan zen ere denbora pasa bat. Eta bilakatu da, hori errandugun bezala ogibidea, gaur egun mendiantzako lan egiten dut, eta orain dela hilabete gutxi batzuk enpresa bat sortu nuen, batez ere, nik mendigidaritza ikasi nuen, orain dela 2 urte, aurreko urtean bukatu nuen, eta aukera bat sortu zitzaidan, mendiarekin, mendian lan egiteko, eta bezero ezberdinak, mendira hurbiltzea, eta ez bakarrekan tontor bat egiteko, baizik eta mendiak ekartzen duen mundu horretan sartzeko. Eta gaur egun ematen du mendi tontor batera igo behar garela, baina igotzeko aldez aurretikan bertzelako gauzak egin beharko dire. Eta hori da nik uste dut aukera bat dela orain, mendigidari bezala hori aldarrikatzeko eta momentu honetan nago hemen ere jendeari ere ikusarazteko edo zentzuakin jokatzeko mendian. Mendiak ditu bere arriskuak. Eta zergatik erabaki zenuen lanaz aldatzea, zer izan zen hor ezakit? Etzen izanik bilatutako zerbait, baino aukera sortu zitzaidan, eta justo momentu horretan mendigidaritza ikasketak bukatu nitun. Erran barra da 2 urtez egondu naizela, 2 urtetan egondu naiz Durango, Bizkaiako Durangon, hor dagoen ikastetxe batean mendigidaritza ikasketak egiten, Kirolene deitzen dela. Erran barra da Kirolene dela, igual Espainia mailan dagoen mendigidaritzan, erdi mailako mendia edo alta montainako ikasketetan dagoen zentroeniko benetarikoa, ematen dituzten ikasgaiak, ditugun irakasleak, egiten dut igual kakotxartean irakasleak, zeren beraiek alta montainako gidariak dire, orduan esperientziko irakasleak dire,
eta hor ikasi nuen, 2022-2024 ikasturtean hor pasatu nituen 2 urtez ikasten, eta justo erran bezala, nik orain dela 5 hilabete ez, pixka gehiago, baina 5 hilabetetan bai egia da enpresa sortu eta hortan nabilela, aurreko urtean, urte bukaeran aukera izan nuen, aurreko lana uztea erabaki nuen, eta justo ikasketak bukatu berri, eta ikusi nuen aukera bat, zergatik ez honetan saiatzea behintzat, honetan lan egitea. Badakigu, nire kasuan ni naiz erdi mailako mendigidaria, horrek baditu bere baldintzak, ezin dut bezeroak edo ezin ditut pertsonak edozin lekutara eraman, eta pixka bat aurten da ikusteko aber nola funtzionatzen duen, bai egia da aldez aurretik nik lana egin beharra dudala etxean proposamenak ateratzeko, eta bueno, pixka bat izan da zerbait ez bilatutakoa, baino bai ikusteko, 2025ko urte honetan, zerbait ere funtzionatzen alduen etorkizun baterako. Eta momentuz nola doa, nola joan dira 5 hilabete hauek, espero zenuena da, ez? Espero, beti espero duzu zerbait ere berria montatzen duzunean, funtzionatzea, ez? Baina erran duten bezala, hau funtzionatzeko zuk aldez aurretik atzetik lan pila bat egin behar da. Eta aprobetxatuko dut ere bai errateko, eta aldarrikatzeko, beti ikusten da bukaera, ez? Hau da, irteera bat egiten duzunean pertsonekin gaur egun sare sozialetan dena ateratzen da, interneten dena dago, ez? Baina atzetik dago lan pila bat. Atzetik ikusten ez den lana dago. Ordu pila bat ordenagailu aurrean, informazioa bilatzen, ibilbide egokia bilatzen, eguraldia, dokumentazioa, bezero hori zer eman behar diozun, ze bezero baterizuk argazki bat ateratzen duzu sare sozialetan publikatzen duzuna edo publizidadea, ez? Baina atzetikan zuk hori egiteko ordu pila bat daude atzetik. Eta gero baten bat interesatua baldin badago, zuk txosten bat, dokumentu bat pasatzen dizu, eta dokumentu hori ere bai egiteko aldez aurretik lan pila bat dago. Orduan, funtzionatu dit, egia da momentuz funtzionatu diala, badaude irtera batzuk proposatu ditudanak eta ez duna funtzionatu, normala da, jo que se, proposamena igual ez da hainen erakargarria izan, baina, bueno, bertzelakoak, euneko 70 edo atera dituenak funtzionatu du. Lana egin dut, nire ustez bai, horren fruitua izan du da, nire ustez bai. Eta irteren zailtasuna edo maila nola neurtzen duzu, zuk egiten dituzu lehenengo eta... Hoi da, igual aurreko galderan bai, antzizaitena igual bai aipatzea da, ez bakarrikan etxean ordenagailu aurrean edo, baizik eta ni ere irtera bat proposatu antzinetik edo nik ibilbide hori ezagutzen dut edo ezagutua daukat, edo irtera bat ez dut mendi bat egiteko igual ez dut ezagutzen, eta aste bat normalean egiten duana da, aste bat lehenago edo ibilbide hori egitera joan. Ikusteko ibilbidea bernolakoa den, edo aldez aurretik ikusi dut, zailtasun aldetik galdetzen didazuna ere bai, beti ere etxetikan ikusten da, eta irakurriz ikusten da ibilbide hori erresa den edo zailtasun aldetik zaila den, baina bai egia da, gustatzen zaitela lehenago, aste bat lehenago gehienetan egiten dut, ibilbide hori ikuskatzera joan. Batez ere, azken orduko, jo que se, igual zuhaitzak erori dire, ibilbidea ez dago, edo erreka bat gurutzatu behar da, eta erreka hori ur pila batera ematen du, eta ezin da hortik pasatu ze gertatu izan zait. Eta egia da, orain arte egin ditutenatik, eskerrak aste bat, 2 aste lehenago joan naizen hori egitera, aldaketak gertatu izan dire gero bezeroekin egiteko. Hori ere bai dago gure plangintzetan edo mendigidari lanetan, ez? Ez bakarrikan nik mendi bat igotzeko ibilbidea proposatu ez, guk beti atzetik izan barra dugu B plana edo C plana. Izaten alda eguraldi aldaketagatik. Izaten alda etortzen zaizkidan bezero bat edo bik edo dena delakoak,
nekeagatik ezin dutela. Orduan, klaro, hori dena aurre ikusi behar da. Nik ezin naiz egon mendian gaur egun hauetan, izugarrizko beroa egiten duela, ordu pila bat, eguzkitan egon, erabakiak hartzen erabakiak aldez aurretik hartuak egon behar dire, edo behintzat aurre ikusiak denbora gutxin hartu eta joateko. Orduan, zailtasun aldetikan, dago denetik. Badaude ibilbide batzuk, edo proposamen batzuk, nire ustez denentzako egingarriak direnak, hau da, distantzia aldetik laburrak edo motzak direnak, eta igoera edo desnibel aldetik ere bai direnak motzak, ez dienak igoera handikoak. Hori adibidez, Baztanen, ja 3 aldiz antolatu dut Baztanen 4 eguneko zeharkaldi bat, eta adibidez Bazkaneko zailtasuna baxua da, ze mendi baxuak dire, altitudea ez da handia, eta batez ere beti ere herri ingurutan gaude, hau da, edozein ez behar, zerbaitera aldatzeko, denbora gutxiz ja beti ere bai herri batera iristen gara. Hori ez da gertatzen adibidez Pirineotako edozein menditan. Ja Pirineotako edozein menditan adibidez 3 errege mailan orain dela gutxi egon garela, herri batera edo zerbait laguntza eskatzeko edo zerbait beharrezkoa duzuna hartzeko orduak pasatu behar dituzu. Konparatzen badugu Baztan edo 3 errege mailan Baztanen ordu erdiz, ordu batez iristen altzara herrira, igual 3 errege mailan dauzkazu igual 5 orduko edo 6 orduko jaitsiera. Eta depende ere zergatik jaitsi bartzaren laguntza eske edo zein hanka hautsia daukala edo norbaiteri bero golpe bat jo diolako edo, hori ere kontutan hartzeko gauza bat. Orduan, zailtasun aldetik denetik, saiatzen naiz denetik pixka bat zabaltzen. Eta eguraldiaren arabera zailtasuna gora egiten du, bera alde handia dago horretan? Bai, adibide berdina jartzen, Baztan inguruan, bailara batean, edo Pirineotako, edo Euskal Herriko mendirik altuena, edo Nafarrokoa 3 errege maila dela, bai, eguraldiak badauka bere zerikusia. Hasteko nola ekipatu behar garen, ez da iguala gu Baztanen egitea olako ibilbidetxo bat, edo 5 ordu gehienez iraungo diguna, edo 4 ordu, edo 3 errege mailan ja 7 ordu, edo inkluso gehiora, orduan ja 3 errege mailan altitude batean gaude, gero eta altogo egon temperaturak ere bai aldakorrak dire, eta alde horretatik ere bai eguraldiak garrantzia dauka. Zailtasun aldetik, azkenean egiten duena da, zuk motxila nola ekipatu behar duzun. Ez da iguala ibilbide bat egin, motxila txiki batekin eta 2 kiloko motxila bat, edo 4 kiloko motxila bat eramatea, edo 5 alde horretan ere nabaritzen da. Eta ze baldintza bete behar dira irteera hauetan parte hartzeko? Edo, segun ze irteera den... Hoi da batez ere bai irteeraren ezaugarri diferenteak nolakoak diren ikusi behar dire. Baina nik beti eskatzen dut mendian ibiltzeko ohitura izatea. Norbait ere, mendian ibiltzen ez den pertsona bat, nire ustez, eta hau ere aldarrikapen bat da, pertsona bera gai edo kostiente izan barra da, zer egiteko gai den. Hau da, nik lehen erranduten bezala dokumentazio bat bidaltzen dut. Irteera bakoitzeko beti egongo da dokumentazio bat, dokumentu bat, non dokumentu horretan xehetasun guztiak agertzen dire. Ibilbidearen ezaugarriak, eta horre bai nik ere aipatzen dut, ibilbide hau egiteko, mendian ibiltzeko ohitura izan barra duzu, eta aldiz, sartu behar balen bagara 3 errege maila batera, hor sartuko dut gai izan bartzara, 7 orduz mendian ibiltzeko ohitura izatea, edo motxila bat, bastakit 35 litroko motxila bat eramatea pixuakin, ze, azkenean badaude kontzeptu pila bat, gaur egunik egin ditudan irteratan ikusi dutena, ikusten dugu pixuarekin badugula beldurra, alik eta pixu gutxien, eta erratu, jartzen duzue pixuaren eskusa bat, eta zergatik ez segurtasuna, ematen diozue garrantzi gehiago pixua ez du nahi eraman, baina aldiz, pixua ez eramateak nire ustez segurtasuna ere ari zara etxean uzten.
Eta nik uste dut, mendian lehendabiziko gauza egin barra duguna da, zentzuz jokatu eta segurtasuna ahalik eta arriskua minimizatzea. Eta gertatu izan zait, pixua ez eramateagatik, segurtasuna murrizten ari gara. Eta gertatu izan zaizu, adibidez, pertsonatek esatea, ni mendira joaten naiz, tal, eta gero joan zara mendira taldearekin eta oso atzean geratu da, edo ez da egokitu taldera. Zortea izan dut, irtera guztitara etorri diren taldeko pertsona guztiak gehienak ez ziren ezagutzen eta taldean ongi egokitu dire. Hau da, ez da inoiz egon talde arteko liskarrik alde horretatik ez da gertatu. Baina bai gertatu zait, dokumentazioa bidaltzen duenean, izen emate erregistroa egiten dudanean, hor filtrotxo bat dago, hau da, nik galdetegi bat egiten dut, mendiarekin zer ikusi daukaten edo esperientzia duen, ez? Eta gertatu izan du zait, taldeko lehendabiziko hartu emanean, beraiek solasten duten arabera, bai ikusten da mendian ibili direla edo bisitatu dutela pila bat. Konparatzen duzu pertsona hori bertze pertsona batekin, eta ikusten da, hau egondu da hemen, hau bisitatu du, hau egondu da Pirineotan, Alpetan, ez dakiz, Baina aldiz, pertsona hori izan da adibidez, okerren ibili dena. Kasu honetan, etortzen zai burutara, bidai bat egin duguna altitudera, ez? 4.000 metrotan egon gara, eta hor ikusten da, naiz eta esperientzia izan mendian, kasu honetan izan da batez ere altitudearen eragina. Ze altitudea gure gorputzan, gu hemen bizi gara Euskal Herrian, itsaso mailan gaude, eta gorputza ez dago ohitua edo gu ez gaude ohituak altitudetan ibiltza, ez? Gero eta altogo egon, oxigeno gutxigo dago, eta gure gorputza ez dago ohituta oxigeno gutxian lan egitera. Orduan hor ikusi zen, pertsona horreri, naiz eta esperientzia handiko pertsona bat izan, edo justo bertze mutiko bat etorri zen, eta mendiarekin esperientzia gutxigo, eta aldiz, ez zitzaion ezer gertatu, ez? Orduan, hor gertatu izan da, baina ez zait gertatu norbait denbora guztian, ni egondu naiz hemen, ez dakize, eta gero ikusten zitzaion, dena, ez dakit, igual sare sozialen efekto bat, edo ez dena, ez? Ez zait gertatu horrelakorik. Etorri diren gehienak, mendian ibilitakoak izan dire. Gutxigo edo gehiago, baina mendian ibilitakoak izan dira. Eta orain azken aldian, ja komentatu zula sare sozialena, modan dagoen zerbait da, baita eskalada edo beste kirol batzuen modura. Ez dakit zer gomendatuko zenioke hasi berri den norbait edo hasi behar den norbaiti, zer izan behar den kontuan, zer ez? Sare sozialak gero eta min gehiago egiten dute, niri gertatu izan du zait, ni mendian hasi nintzenean, orduan mendi lasterketak adibidez, orduan ez zeuden gaur egun dauden mendi lasterketan boom hori, eta gero mendira ateitzearena ere bai nik uste dut pandemiatik gerora ikusi da edo ematen du mendira jende gehiago hurbiltzen ari dela. Hiru Erregen mailan inoiz ez da ikusi gaur egun ikusten den masifikazio hori. Orain dela gutxi, orain dela hilabete bat eskas Hiru Erregen mailan egondu naiz ni, bezero batzuekin, eta hori ordutegi honean joan garela, eta ikusten zen, jende pila bat elkartu ginela, eta gero eta jende gehiago, Hiru Erregen mailan, egondu denak jakingo du, ez da holako bide zabal bat joataltza dela denak, bezik eta zonalde batzutan bide estuak dire, eta orduan azkenean kolak egiten dire, ez, hilarak. Eta sare soziala gaur egun ikusten da, informatu ere egiten gara, zenbat istripu gertatu diren, eta ostras, niri beldurra ematen dit. Ni ere horren parte naiz, gaur egun nik erramarra dut, sare sozialengatik nik lana badaukatela. Nire publizidadea sare sozialetan egiten da, baina gero ere bai, nire ustez ikusi behar da ere pertsona horiek sare sozialetatik bizi direnak, kontu zibili behar da ere bai zer igotzen dugun sare sozialetara,
eta azkenean gerota informazio gehiago, gerota jende gehiago erakartzen du horrat. Eta hasi berri bateri zer gomendatuko nioke, zentzuz jokatzea, mendia ez dela, mendia arriskutsua da, badaude lehen aipatu dugun bezala, ez? Zailtasuna zailagoak edo errazagoa daukaten mendiak daudela, eta hasi berri batentzako azpitik hastea. Ez hastea ja lehendabiziko aldiz, hemen hurbil daukagun 3 errege maila batera edo Pirineotako altuena anetora igotzeko aukera bat, ez? Hasi azpitik zeren eskertuko duzu, zeren mendian ez da bakarrik fisikoa, baizik eta nire ustez ere psikologikoa edo mentala da, ze ez gaude ohituak pertsona hasi berri bat hemengo menditan ibili da, eta ez du deus ikustekorik hemengo terrenoak eta Pirineotan edo Picos de Europako edo, Alpetara ez da, suposatzut ez dela joango hasi berri bat, ez, baina zentzuz jokatzea eta irakurtzea. Irakurtzea, informatzea eta hastea azpitik. Mendi erreixak, hartzea esperientzia poliki eta ekipatzea ere bai. Nire ustez hori dena irakurri eta informatzean barreni sartzen da kontziente izatea, mendi bat joatea eta irakurtzen duzunean horri konturatuko zara ekipatuta egotea. Hau da, ekipatuta erran nahi dut, arropa egokia eramatea mendi horretara egokitua, terreno horretara, eguraldiaren arabera ere ez da iguala neguan joatea udaberrian, udazkena edo udan joatea. Orduan, badaude kontzeptu pila bat mendira atei bihar garenean kontutan hartzeko. Eta errespetua izan behar diogu mendira. Ze agian, jaten zara oso konfiantza askorekin, eta gero ikusten ari ditugu istripu pilo bat azken aldian. Bai, hori dena lotuta dago aurreko galderakin ekipatua, ez? Osea, nik ikusi dut eta gaur egun ikusten da adibide bat paratzeko, ez? 2014an Montblanken egon nintzen, Montblanc Europako, Elbrusekin dago horrez, Elbrus da Rusiako bertze mendi bat, hor Europako mendi altuenaren horretan dago, ez? Baina Montblancek 4.800 metro ditu, Montblanc alta montaña da, eta nik oroitzen naiz 2014an egon nintzela han, 3.000, kasi 4.000 metrotan, bi pertsona, laster egiteko zapatillakin, kamiseta simple bat, eta holako euritako finoitako bat, lasterka egiteko, gaur egun modan dagoen mendi lasterketak erabiltzen diren arropa horiekin 4.000 metrotako mendi batean, eta ikusten duzu, konparatzen duzu guguna ekipatua ginen, zure kaskoarekin, zure arropa goretesarekin, erran nahi dut, hori da. Hori, persona horrek ez bakarrik bere burua arriskuan jartzen du, baizik eta horrek erakartzen duena da, zerbait gertatu ezkero, ja, hasteko pertsona batzuk egon barra dire, erreskateko pertsona batzuk, bai, prestatuta daude, baino arriskuan jartzen dute ere bai, pertsona horrengatik edo berez, jakintasunagatik edo ez dakiz zergatikan, pertsona hori dago, arropa fin batekin 4.000 metrotan, egiten duen hotzarekin, bertze pertsonak arriskuan jartzen. Zen ninago hor, berari ikusten, adibide bat jartzeko eta zerbait gertatzen zaio. Nik zer egin behar dut. Horrela egon, berari begira? Ez, saiatuko naiz, ahalik eta hobek abudoen, bera hartatzera eta ni ez naiz profesionala eta nik ez diot salbatuko, ni ez naiz medikua, ez naiz erreskateko taldeko inor, orduan, ez, baina bai bere ez jakintasunagatik eta bere egiten duen horrengatik, ari da pertsona batzuk arriskuan jartzen. Orduan, gaur egun ikusten da jendea, bai, gaztelera zarraten den bezala, minimalista moduan, motxilari gabe, galtza motzetan, hori ere bai da gai bat jorratzenako zera luze, baina ez naiz luzatuko motxilan ekipatu gabe. Janaria, ura, arropa, gaur egun ikusten da udaran jendea inkluso motxila gabe, 3 errege maila da. Jartzen dut adibide hori, zeren da hurbileko adibide bat, orain dela 3 aste egondu naizela,
eta eguraldi ona geneukan, bai, ona geneukan hasieran, baina gero igotzen zara tontorrera, ez zaude 2.400 metrotan, 2.300, 2.400 metrotan, eta temperaturak ozten dire, eta ikusten duzu jendea motxila gabe, eta egoten zara aski duzu 20 minutu, 15 minutu egon geldirik, kriston hotza pasatzen duzula, eta udaran, orduan horrelako gauzak ikusten dire, hidratazioa, 3 errege maila bat egiteko behar dituzu igual 7 ordu. Egia da, depende zu zeinen ongi zauden prestatuta fisikoki edo gutxigo. Kostako zaizu gehiago edo gutxigo. Baina, horrelako gauzak ikusten dire. Eta gero, mendia seguruen gaia, ez dakit beharrezkoa ikusten duzun, ez? Bai. Hasieratik ja mendira ateri behar baldin bazara, nik gomendatzen dut ere bai, mendian aseguratuta egoteko, ez bakarrikan zuk ez ordaintzeko erreskate bat edo dena delakoa baizik, eta hor ere bai, federazioari ere bai, balore bat ematen diozu, kasu honetan gu Nafarrokoa gara, Nafarrokoa naiz, eta Nafarroko Mendi Federazio hori, eta gero igual ere bai, kejatzen gara, aterpetxeak egoera txarrean daudela, edo ibilbideak ez daudela markatuta, klaro, eske, federazioari ere bai, laguntza bat ematen dio baldin badiozu ere, berak ere bai, ibilbideak ongi egokitzen dituzte, denak badu bere lotura bion, bai, federatuta egotea ere bai, nire ustez garrantzitsua da. Gero ere bai, zuri edo zer gauza gertatu ezkero, ikusi bar da, arazoa edo zerbait gertatu zaizuen ondorioa, zure gaizki planifikatutako zerbait izan den, edo, deneri gertatzen zaigun edo zein zango trabatzea eta lurrera erortzea, eta hori edo zein gertatzen zaigu. Baina, derrepente, erreskate bat eskatzea, 3 errege mailan, arropa ez duzulako eraman eta hipotermia puntuan baldin bazaude, hori planifikazio kontu bat da, eta zuk ez duzu ongi planifikatu, orduan horretorriko zaizu, asegurua eta erango du, ez. Hau ez da ez behar bat izan zuri zerbait gertatu zaizulako erori zarelako eta jazta, baizik eta hau izan da, zuk ez duzulako ongi planifikatu, ez zara ongi ekipatu, orduan hor, federazioko horiek errango dizute, aseguruak errango dute, helikoptero bat ordaindu behar baren bada, zuk ordaindu beharko duzu, ze zuk gaizki egindako zerbait izan da. Eta pixkat irteetara bueltatuta, nolakoak dira zuk antolatzen dituzun irteerak? Bi egunezkoak, bakarrekoak, ezakit? Denetik egondu da, baita ere, depende ere ze urtaro edo ze hilabetetan gauden, ez? Zubiak daudenean edo udara opor gehiago daudenean, horregia da, saiatzen naizela, egun bat baino gehiagoko irterak egiten edo trabesiak edo zeharkaldiak. Hor ere, beti ere bai, aterpeak, refugioak harrapatuko ditut, eta hor ere ingo dut edo antolatuko dut olako zeharkaldi bat, egun bat baino gehiago. Baina bai egia da ere bai, antolatu ditu dela egun bateko irterak. Orain adibidez, ikasturte berrira begira, jende gutxigo oporretan egongo da, baina asteburuak ere libre daude. Orduan asteburutan, batez ere Pirinioetan antolatzen ditudan irterak, antolatzen ditut asteburu guztia, hau da, larunbata eta igandea, Binon, kasu honetan, ari naiz antolatzen eguneko irterak, hau da, larunbatean irtera bat 5-6 ordukoa, eta gero norberak kudeatzen du bere estantzia, edo etortzen alda egun batera bakarra. Norbaitek ere, aprobetxatu nahi baldin badu, asteburu guztia etortzeko larunbata eta igandeko proposamenara, bezeroak berak kudeatu beharko du bere egonaldea. Bai furgonetan, hotelean, aterpean edo nahi duen lekuan. Orduan, horrez dago taldeko egonaldirik. Hau da, nik ez dut kudeatuko aterpetan edo estantzirik. Baina bai egia da, adibidez, asteburu batean, beran, ni bizi naizen lekuan, egun bateko, larun bateko irtera bat antolatu dut. Baina konparatuz horrela, gehienak antolatu ditudanak izan dire zeharkaldiak, aprobetxatu dut aste santuko oporraldiak, oain udaran ere bai aprobetxatu dut
jendea oporretan dagoela, olako zeharkaldiak, egun bat baino gehiago zeharkaldiak egin. Eta zurekin joateko irteetara, non apuntatu behar da, nola? Gaur egun lehen erran duten bezala, nire herramienta bakarra edo, da sare sozialak dire. Egia da web orrialdea lanean ari naizela, enpresa bat dago hor web orrialdea lanean informazio guztia, sare sozialetan egiten duten lan guztia web orrialdean egoteko, eta gaur egun dena mobilakin, WhatsAppez, edo sare sozialetan, kasu honetan Instagram bidez egite ditu nire publizitate guztia, eta hor kartel guztietan agertzen da nire WhatsApp zenbakia edo nire korreo elektronikoa, eta euneko gehienak, 80, 90, dena Instagram bidez, bertze guztiak izaten die, ahoz ahokoan edo horrela, eta izena emateko edo nik ateratze dituzten proposamenak jendeak eskatzen du informazioa, nik bidaltzen diet dokumentazio guztia, eta behin beraiek irakurrita gero eta proposamena ona edo ongi duitzen balin bazaie, orduan eskatzen naute ja erregistro orrialdea, orduan bidaltzen diet beraien izena emateko orrialde bat, baldintza nagusiekin, hor agertzen da ze baldintzak dauden izen emateko datak, prezioak, kantzelazioak nola egin, eta momentuz horrela funtzionatzen dut. Bai, egia da, etorkizun batea edo intentzioa da web orrialde bidez, hau da, ni egunero jasotzen ditudan eskaera guztiak eskuz egin beharrean korreoak bidaltzen, bideratuko ditut web orrialdera, non web orrialdean egongo daia dokumentazio guztia, orduan norberak deskargatu aldu dokumentazio hori, hortikana izen emango da zuzenean, datu basean gordeko da, eta orduan pixkat niri ere lana ez banan ibili beharrean pertsona horreri dokumentu hori bidaltzeko. Hoi da, bai. Bai, primeran, ez dakit ja bukatzeko zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendea igual animatu hemenik, gonbidapena estatu. A ber, batez ere, eta aprobetxatuko dut aukera hau eman diazuna, eskerrik asko ere bai aukera hau emateagatik, baina batez ere, bueltatu nahi dut gertatzen ari den, gerotak gehiago ikusten ari gara mendian gertatzen ari dena, eta azkeneko notiziak izan dire hilabete batean Alpetan 80 piko hildako egon direla, orain dela egun batzuk ere bai Pirineotan ere bai Euskal Herriko pertsonak jendea ere bai hil egiten dela, eta ikusi barra da ere bai guk ere titularrak ikusten ditugu hilda, baina ere bai ikusi behar da edo jakin behar dugu hitz egin baino lehenago zergatik edo pertsona hori esperientzia duen pertsona bat izan den eta ez beharra gertatu da eta gertatu da, edo pertsona horren kulpagatik gertatutakoa. Baina nire ustez aldarrikatu nahi dudana da segurtasuna edo saiatzea mendiratzen ari garenean zentzuz jokatzea, eta ez zaigula bat ere kostatzen motxilan arropa pixka bat edo janaria edo arropan edo motxilan gauza gehiago sartzea, ze nire ustez balantzan jarri segurtasuna edo harin joatea nire ustez garrantzi gehiago eman behar diogula segurtasunari. Saiatu behar gara segurtasuna edo arriskuak minimizatzen, arriskua beti egongo da mendian, baina gure esku dago arrisku hori minimizatzea. Orduan, hemendikan nahiko nukena da pertsona horreri mendira ateitzen denean pixka bat bere mailako mendietara joatea, saiatzea bakarrik ez joatea, norbaitekin edo jakintza edo badakien norbaitekin joatea, eta berekin ikastea, ni horrela hasi nintzen, ni hasi nintzen pertsona batekin mendian bazekiena eta mendira teitzearen arira joan naiz ikasten, eta gero nire bai ez dakit zentzuz jokatu dut, baina kurtsoak egin ditut, joan naiz nire kabuz ikasten, eta aparte ere bilatu dut laguntza pixkat gehiago ikasteko. Eta, gauza pila bat egongo die, hemen egongo ginen orduak horreri buruz solasten, baina orokorrean nire ustez segurtasuna eta saiatu behar gara alik eta ez behar gutxien gertatzean mendian, badakit gauza batzuk ez daudela gure esku, baina mendira joatea bai ezin dugu modu bat edo bertzean mugatzen halko genuke, baina mendira ateiko gara, denak ateriko gara, baina segurtasuna.
Hoi da nik uste dut mendikan zabaltzen aldutena, eta gero nahi baldin badute mendian hasi berriak direnak bilatzea profesionalak, bai ni bezalako erdi mendiko mendigidaria edo alta montaña nahi baldin baduzu teknikoko zerbait ere egin, eta hasi horretik joan mendira mendigidari batekin, beraiek erakutsiko dizue nola ekipatu, nola informatu, eguraldia nola ikusi, nola interpretatu, eta horrelako gauzak ikasiz, gero ja izango duzu denbora zuzur bakarrikan mendirateitzea. Eta zer egin dezakegu jendeak kontzientziatzeko honetaz? Ez dakit, sare sozialak alde batera utzi, ze sare sozialak mina handia egite dute, eta sare sozialetan agertzen den gauza guztia pila bat filtratuta dago. Hau da, guk igotzen ditugun gauza guztiak aldez aurretikan filtro pila bat pasatu du. Orduan, nire ustez gehiago liburuetara eta nire ustez profesionalei kaso egin. Zerbaitegatik hortako gaude, ikasi dugu, erakutsi gaituzte horretarako, eta nire ustez irakurri eta badakiten pertsonekin egon, beraiek kontzientzia sartuko dizuete gauza txiki-txikinetik hasita. Ja ez eskalada mai bat lortzea, ez, edozen gauza, ez, adibidea jartzeko, denak eramaten dugu motxilan fruta, jateko, zenbat pertsona ikusi dut nik eta gaur egun oraindikan, ez zaigu inporta platano azal bat edo sagarraren bukaera hartu eta mendira botatzea. Bai, organikoa da nahi duzun guztia, baino guk igo baldin badugu sagar hori, 100 gramo pixatzen duen sagar bat, jan eta gero, gutxiko pesatzen duelago, zergatik ez dugu hartzen sagar hori, eta motxilan sartu eta etxera bueltatu. Ez, horrelako kontzientziak segurtasunakin ez dutela loturarik, baino nire ustez ingurumenakin errespetua izatea eta ni mendizale bezala eta edozein mendira gustatzen zaiola joatea, gustatuko baldin bazaigu mendia garbi ikustea, zeren etortzen garenen ikusten dugun zikina hori kejatzen gara, goazen gu saiatzera hori ebitatzen, ekiditen. Orduan, horrelako gauza simple bat gaur egun ikusten da. Ez zaigu inporta mendia zikin ikustea. Edo botatzea platano azal bat, edo sagar zati bat, edo horrelako gauzak. Orduan, profesionalakin egotea, kontzientzia hori nik uste dut hortikan sartuko da, irakurri eta gero ere bai, ikusten baldin badugu gero eta ez behar eta istripu gehiago gertatzen ari dela mendian, hori ere bai nik uste dut zerbait ere barrenean sartu bartzaigula eta pentsatzen dugu igual guri ez zaigula gertatuko, baino gertatu arte edo zerbait ere gertatu arte, orduan ez gara kostiente. Orduan goazen hori ebitatzera. Eta zuek profesional moduan ez zuek pentsatu sare sozialak altavoz moduan erabiltzea eta justo kontrako informazioa ematea? Nik uste dut gaur egun zaila izango dela frenatzea sare sozialetako zuk erranduzuna altavoz hori, ez? Orduan, goazen erabiltzera erramienta hori ez gure erramar dut logroak edo gure gailurrak erakusteko, baizik eta goazen erakustera kontzientziako gauzak. Hau da, mendian argazki bat igotzea oso ondo, baina goazen egitera igual 10 publikaziotik 9 kontzientziari buruzko edo segurtasunari buruzko publikazioak egitea. Zere gaur egun ere bai, sare sozialak ere informatzeko balio dute. Segundo batean, haietu dailtzara edozin lekutara. Orduan, baliatu behar dugu ere bai, erramienta hori, nik erabiltzen duten bezala, nire publizitatea egiteko, bezeroak nire produktua ezagutzeko, kontzientzia hori sartzeko. Orduan, publikazioak ez igo nahi ziru erreen mailara, edo ez dakize, edo biraztea aurkitu dudan. Goazen egitera postak, jendeari kontzientzia sartzeko ze arriskoak egon aldiren mendian, eta lehen erran duten bezala, arriskoak alik eta gutxien gure esku dagona egitea. Hori da, nire ustez, gaur egun profesionalak baliatu barra dugun, dena
evoluzionatzen ari da, ez? Orduan, baliatu behar dugu sare sozialak horretarako. Bueno, baia ez dago galdera gehiagorik, mila esker orain zure ogibidea den hau azaltzeagatik, eta, bueno, zuen lana ikusteko ere, barkatu, liatu naizela, Ai. Bai, barkatu, esken hago beroarekin, bai. Bueno, ez dago galdera gehiagorik, mila esker zure orain ogibidea den hau azaltzeagatik, eta zer moduz baten den hemendik aurrera. Bai, eskerrik asko, aukera hau emateagatikan, eskerrik asko ikusaraztea ere bai gure ogibidea, erranduzun bezala, nire ustez garrantzitsua da, errandugun bezala, pilatu hau laguntza, erakustea, eta gero ja aukera izango duzu zure kabuz mendire bateko, hasi eskerrik asko aukera hau emateagatikan. Bueno, ondo segi. Bai, gero artea jo. Gaurkoz hau izan da dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asko disfrutatu zubiaz eta astelenean ikusiko dugu elkar. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.